argitzea, ezta? Eta orain kontan ez nuen arazorik izan. Gero gainera novela bukatuta argitaltzeko momentuan ibiltzen naiz larri, galdezka, nola, zeizen buru jarri, ezta? Beti etortzen, ni tambores, ni trompetas, nola zan dura, ez? Ez zautezu, galdera bat igaze batek ez dakiz titulo jarri novelari, eta azaltza aldat, trompetarik edo zeari, ni tambores, ni trompetas. Bueno, horre biltzen, eta kasu honetan berriz, argi eukidet, bukatu horretik ere Martutene izango zuela. Eta da, nik usteet Martutenen gertatzen da, edo gehien bat. Bueno, Martutene bat, ez edana ikusi azkeneko 20 urtetan. Ez naiz joan Martutenera, nire paisajeak, hori lehendik beste novelan batetan ere, uste argi dagoela, askotan nahitan hasten ditut, hain zuzen inorez ibili mapa batekin hori behar nundin noa ikoa. Baina Martutene da. Eta gero zuk esan dezuna, ez da, ni donostiar zaharra naiz, donostiar zaharra naiz dutzela, eta bai, badet donostia hobe bat zautu izanaren tristura edo nostalgia, ez da. Eta hori oso ondo ikusten da Martutenen, ez da. Bada Martutene liburu zoragarri bat, liburu, argitaratu gabea, lumaz dibujatua nagelena, Martuteneko etxeak eta lorategiak eta oso ederra. Eta hori ikusten duzu zertzan Martuten, ez da? Lehendabiziko kursala, lehendabiziko zezen plaza, estalit ezana jelezkoa, eta inda gauz, ez da? Eta horretik ere bai. Eta gero, Montok, Marcosek esan bezala, Max Fritzen Montok novela, hemen bagera Fritz zale batzuk, ez da izatik geran, baina bagera, eta omenaldi bat egin nahi nio. Kuriosoa, Fritzek gustatuko litzaidak jakitea gizona, zenbat omendu zaion kultura txiki batetik, ez da? Gustatuko litzaidak zenari, baina hilda. Baina horretik ere bai, Montokek garrantzia handia duelako, eta Montok Martutene, Montok baldin bada esan jodela Martutene. Ez da, hori kartzelaren presentzia hori behar bat ematen dio, ez da Martutene, jende askorentzat Martutene kartzela da, ez da? Batez ere donostiarrek ez diren entzat, ez? Batzuk ez bai, dute jakingo, Gasteizen edo Bilbon badagoenik ere auzo bat Donostia Martutene danik, baina badakite kartzela badagoela Martutene izenekoa, ez? Asko entzat Nanclares bezala, ez da? Alde hortatik, baina, editoreak esan zidan, esan nian asko gustatzen zaiola, eta orduan,